Bueno, Juanan konpainon naiz, baina konpa da nome de guerra. Eta hemen nago ematen zuzendaritza habilitateak moduluan, eta nire gaia da eraginkortasun pertsonala eta bere eragina kirol kudeaketan. Erramientak, sistemak, metodoak bere lana ondo egiteko, hemen kirol arloan. Entitate publikoetan eta entitate pribatuetan, federazioetan, kirol elkarteetan, eta gero udaletxeko kirol teknikariak, diputazioko kirol teknikariak, zerbitzu buruak. Honelako jendea nik uste dut da perfil egokiena mastera egiteko.